Don Pedro Aboitiz oso astokiloa zen. Oso astokilo, oso... Ezagutzen duan, etxe ondoan bizitzan. Bueno... Andra Mariko ez arzipreste. Hor kategoriak oso argi zeuden, arzipreste. Bere menpekoa zen, bere kategoria handiagoa zeukan, Don Jose Txandia baino. Da Jose Txandia zen, beste bat, kolegiora adibidez joaten zen, monji esatera, umiak ez geniola eskuan musukatzen. Musukatu behar geniola, pasatzen genuen bakoitzian, beraren onduan. Agurtu eta eskuak jartzen zigun, beti teja delako, txapela, sombrero zerarekin. Jose Txandiak adibidez, nola dire, laguntzaileak, Monagiluek. Monagiluek jartzen zituen atean, eleizaren atetan, emakumeak galtzak zeramatzaten ala ez ikusteko dudan. Eta inoiz, honetan ere, hanketan ere ikutu bazpanan. Eleizak, zer zango izunik, eleiza zan beldurrezko lekua, beldurretarako lekua. Nik txikitan, aste santua gogoratzen ditut. Aste santuak ziren terrorifikoak. Aste santuak, adibidez, aste santuko zeregina zan, eleizarik eleiza joatia, ezin daiteke esplikatu hau, bizi izan ez duenak ez daki. Eleiza bakoitza kompetizioa zeukan. Kompetizioa zen eleizen artean, zeinek monumentua handiagoa jarri. Zer zen monumentua? Aldare inguruan jartzen zuten hornidurazko bakoitzak asmatzen zuen zeo zer, edo oial zuri ederrak, edo urrezko ez dakiz zer, edo beti doratu eta hori zan, ez dakit, somatzen dute izango zela resurrekzio edo berpizkundearen inguruko, orduan amaitzen zanean, lehenengo zegoet, joaten ginela nik uste berpizkundean gunean, bitartean zan, perdona tu pueblo, señor, perdona tu pueblo, oso gauza terrible.